Ongi etorri Riskbolera. Tutorial honetan Riskbolaren webgunea ezagutuko duzu. Deskribapenean esteka bat utziko dut bertan azkar sartu ahal izateko. Menu nagusian webgunearen hizkuntza aukeratu ahal izango duzu. Horretarako euskara, gaztelania, ingelesa edo frantsesari dagokion ikonoa sakatu beharko duzularik. Garrantzitsua da jakitea, ingelesa eta frantsesari dagozkion itzulpenak Googleen itzultzaileak sortuak direla. Beraz, barkamena eskatzen dizut aurki ditzakezun akatsengatik. Etorkizunean hainbat hizkuntzatan profesionalki itzultzea da asmoa. Edozein hizkuntza aukeratu ostean, hasierako orrira eramango zaitu. Orrialde bakoitzaren azpian dauden ikonoen bidez edozein unetan alda dezakezu hizkuntza. Goiko aldean erlaitz batzuk aurkituko dituzu. Bertatik nabigatu ahal izateko. Mapa izeneko erlaitzean sakatuz gero, mapa bat aurkituko duzu. Non, Riskbola zein lurraldetan jolasten den ikusi ahal izango duzun. Uste alduzu Riskbola gai izango dela mundua konkistatzeko. Izen ematea izeneko erlaitzak aplikazioan izena eman eta Riskbolaz gozatzen hasteko aukera emango dizu. Horretarako izen emate horri batera bideratuko zaituelarik. Laguntza erlaitzean eskuliburu interaktiboa eta YouTubeko kanalerako estekak aurkituko dituzu. Bertan, jokoaren arauei, aplikazioaren funtzionamenduari eta abarri buruzko bideo eta azalpenak ikusi ahal izango dituzu. Kolaboratu erlaitzaren bidez, proiektuan aktiboki parte hartu ahal izango duzu. Bai edukiak itzuliz, daudenak hobetuz, hobekuntzak iradokiz edota Buimimia Coffee plataformaren bidez dohaintza eginez. Azken horretan, zuk nahi duzun kopurua eman dezakezu. Kafe bakoitzak 5 euro balio duela kontuan hartuta, dohaintzarik egin nahi ez baduzu. Baina proiektuari ekarpen aktiboagoa egin nahi badiozu, jartzaitez harremanetan nirekin. Horretarako sakatu posta elektronikoaren ikonoaren gainean eta bete datuak zertan lagundu nahi duzun adieraziz, eta lehenbaileen jarriko nahi zurekin harremanetan. Aldez aurretik eskerrik asko proiektuari edozein modutan ekarpenak egiteagatik. Azkenik, kontaktua izeneko erlaitza aurkituko duzu. Bertan nirekin harremanetan jarri ahal izango zara edozein zalantza, kontsulta edo iruzkinetarako.